Ongi etorri bigarren gaimultzora. Gaimultzo honetan maila lokaleko iraunkortasunen arloan sakondu nahi dugu. Gainera, ekimen bat pentsatu eta lantzea proposatzen dizuegu, eta berau gainontzeko parte hartzaileekin partekatzea. Lehenengo gaimultzoan egin dugun bezala, ikusentzunezko materiala, batez ere bideoak eta beste material batzuen laguntza izango duzue. Proposatzen dizuegun lehenengo bideoak gure baloreen jatorria hausnartzen lagunduko dizue, eta balore hauek duten eraginaz pertsona eta planetaren gainean. Bigarren eta hirugarren bideoetan, Edinburgoko Unibertsitateko Robin Nicol irakasleak, gure bizitzeko eta pentsatzeko eraldatzeko alderdigakoak zeintzun diren azaltzen digu. Aurreko gaimultzoetan bezala, zuen hausnarketa eta aurrerapen guztiak partekatzeko aukera izango duzue proposatzen dizkizuegun ekintzen foroetan. Gainera, bigarren bloke honetan taldean lan egiten hasiko zarete. Nahi duzue? Aurrera ba!